Arratsalde on deizuela, alfombra gorriak kolorea galtzen hasi da. Kazetarien begizuluak nabarmenak dira. Jada, batek lo hartu du goizeko saioan sarrera gehienak agortu dira edo denak. Baina zinemaren festa ez da amaitu. Asko daukagu oraindik kontatzeko eta hementxe jarraitzen dugu kursal parean naiz gunean bigarren kafean. Ez gaude gure ohiko laborategian, baina ohiturak ez galtzeko ziremaztu gabe noski musika izango dugu izpide gaurkoan. Gaur irailaren 22 da, eta 100 egun falta dira urtea amaiteko. 100! Gainean dugu urte zargaua, beraz, urtea amaitu baino lehen egiteko dituzen gauzetan pentsatzen hasi. Agian lasterketaren baten parte hartu. Edo agian urtea amaitu horretik gida baimena lortu nahi duzu, Eizu, zuk aipatu duzu 100 egun horien asuntoa. Bai, 100 egun urtea amaitzeko eta 94 ego berritarako. Eta noski, ez? Dagoeneko ja gabon kantekin hasi nahiko duzu. Bai, gabonetan gambon oso ohikoa izaten da, bai. Gambon de Huelva. Baina bai, goiurik aste guztia darama kalkulak egiten nuen. Bi egun esan ziten 95 egun falta dira Gambon gauerako. 100 egun falta dira gaur urtea amaitzeko. Ez da gizardun honek, baino... Enaiz ni, Enaiz ni. Etxeazu. Ez, Galizian, Bigoko alkatea... Han ere marisko oso nahi. Bigoko kontseioak megafonia zerbitzua kontratatu du, 3 hilabetez, jaiekin bat eginez kalean Gabon kantak jartzeko. Enaiz ni. Bigoko alkatea da. Azalpentsu bat egin behar diogu entzuleari, Ez da Galiziako Bigokoiko alkatea. Goiuri kantu jartzeko eta bere gabonetako kanta jartzeko aitzakia, pentsa, Bigoko notizia bat topatu dula gaur goizean, Iñaki. Bai, EITB ematen dugu hemen palman eta... Bueno, baino asteazkena dugu eta Iñaki Lasaeturak ematen dio, asteazkenari bere izakeraren parte majo bat. Bai, baina nire musika protagonista izango zala esaten unean, egia esan ez nekan musika mota hau buruan. Bai, igual Galizia bidali bar dugu neske hau, tira. Nik helduko diot gaiari, gaurko egunez jaio zen Nick Cave, musikari idazte eta aktore australiarra, ezaguna da oso Nick Cave and Bad Seeds taldean denbora luzean jarduteagatik. Eta gaurko egunez jaio zen Albert Pla, Sabadeian, zorionak, katalanez zein gaztelaniaz abesten du eta bere abestien hitzak beti izaten dira polemikoak. Eta tira, zinemaldian gaudenez, aktore gisa egin dituen lanak ere aipatu beharko ditugu. Adibidez, Juan Babajoioaren Airbag, Isabel Coixeten A los que aman, eta Albert Serraren Honor de caballería. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak gardezan arna. Ja noiz baitezan Eta noski ezin dugu aipatu gabe utzi, aurreko astelenean entzuten ari garen emanaldi honek 25 urte bete zituen Albert Pla eta Oskorri batu zituenak. 25. urteurrena ospatu nahi zuen Oskorrik eta, Fadurako frontoian kontzertu bat antolatu zuen. Gonbidatuen artean aipatu dugun Pla bera eta, jendeak txalo zaparradak eskaini zizkion noski euskeraz kantatzen eta gure hizkuntzarekin izan duen adiskidetasun horren ondorioz ere. Demokrazia lapuden jantzar. Noski Alberto euskeraz eta euskalduna kataluniarez. Desgastats con perdeixa, muria xila nostra anima. Eta gaurko egunez jaio zen Maurizia Leiturriaga, bizkaitar pandero jotzailea eta abeslaria indartsua zen bera hotsa, eta horregatik agian urrengo belaunaldiak ere liluratu egin zituen. Herriz-herri ibili zen eta ekitaldi bakoitzaren aurretik beti erretzen zituen egunkari horri batzuk. Horien beroarekin panderoko larrua punta-puntuan jartzen zuen. 1988ko maiatzaren 19 hil zen Zeberion eta hil arte jo izan zuen panderoa.
egun puxka irailaren 22, gaurko egunez beste emakume musikari garrantzitsu bat ere jaio zen, Joan Jett, estatu batuar rock abeslari, kantautore, musikagile, musikari eta ekoizlea. Ezaguna da The Runaways taldeko abeslaria izateagatikan. Eta taldearen izen berbera jarri zioten beraien omenez egindako pelikulari 2010an estreinatu zuten Floria Sigismondik egindako film hau Sundance-eko zinema jaialdian. The Runawaysen historia kontatzen du 1975etik San Fernando Baiarako bi gaztek elkar ezagutu eta emakumez osatutako rock talde bat sortzea erabaki zutenean Joan Jett eta Cherie Curry izan ziren taldearen protagonistak. World, I'm your wild girl. I'm your cherry bomb. No next love and straight sounds too. Come on, baby, let me get to you. Musikatik abiatu eta dagoeneko egin dugu zinemara saltoa. Zinemaldiak zoratu egiten gaitu. Zuk etzaltzen nuen esan egunero film bat aukeratuko zenuela sarrerarako. Esan zuen. Inigo horretuko zaizu. Prestatu dut gaurkoa, Bai? Asmatzen dezuen. Que mi riporta un poco del pasado. La luna ci teneva compañía. Hau, Ameli baino pixka zailagoa bada, Zerraix, gaur Paolo Sorrentinok masterclass bat eskeniko du Tabakaleran. Bai, sarrerarik ez dago da gainera. Bueno, baina horregatik jarri dezu abestia hau ez da, gaurko pelikulagatikan, ez da talamano didio. Ba, izan ziteken, baina ez. Mierda. Gaurko pelikula The Man from U.N.C.L.E. da. Gaurko egunez, 1974ean, The Man from U.N.C.L.E. telesaila estrainatu zuen enbizikatak. Handik urte batzuetara, 2015ean hain zuzen ere, Guy Ritchiek pelikula bat egin zuen. Duela gutxi zinemalditik pasaden Alicia Vikanderrekin. Ba, ederra da hau, baina uste dut beste giro batzutan ere murgildu behar dugula. Berriro zinema girora, edo ez? Bai, bueno, barkatuko nauzue, baina nik berriro musikara egin nahi dut. Ikusten izan intentzioa. Ja, pixkat ziatikan bai, aurkitikan hor saltokanen, eta gaur aitor etxe berria gerturatuko da gurera, eta entzuten ari garen El Radio Aficionado filmaren musika egin du berak, eta bereziki garrantzitsuak dira doinuak, eta entzuten ari garen doinu ambiental hauek pelikula honetan. Eta horrez gain diskoen azalak ere aztertuko ditugu, baina ez dugu azal ederrenen zerrenda egingo ez. Eztabaida sortu duten diskoen azalak aztertuko ditugu. Eta Aitor Merinok bigarren kafea hartuko du gurekin. Fantasia dokumentala aurkeztu zigun ekainan, Malagako zinemalditik pasa ostean. Eta orain, zinemaldiari buruz galdetuko diogu, haze fantasia Aitor bigarrenez gurean edukitzea. Ba, nahi baduzue, asteko moduan gara. Bai, nik kafea eta koreografia prest. Ba, zer esango dizugu ba, iraileko 22 ditu gaur eta asteazkena da ongi etorri bigarren kafera. Zuekin dantza txakalaldiak jotako pinpilin pausaren moduan egin duen emakumea zer duzu Goiuri Ezeizar handi arratsaldeon? Bertsio minia egin dut. Zine minimalista guzti zaizulako. Oida. Horregatik el gran patronato ez zaizunen beste gustatu. Baina ez kontatu hoi. Evidente xamarra igual. Hartuko dugu tartetxo horri buruz hitz egiteko, venga. Eta noski da guztiaren ostean gurean den eta zinemaldiko bigarren kafea berezi honetan musikaren indarra ere agerian jarri bartzuen gizona. Iñaki Lasa Eturo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 245 du arratsaldeko 4 eta 10 ditugu naiz irratiaren sintonian. Zuzenean zuekin bigarren kafean gara, ongi etorri, plazar baduzue, hartu kafea gurekin eta bestela ere bai.
bota zuen maite dutak. Oh, me love it, yeah, yeah. I'm alone, yeah. I'll replay this moment for months. Alone in my head, waiting for it to come. I wrote all your lines and the script in my mind, and I hope that you follow it for once. I imagine myself inside in the room with platinum and gold eyes, dancing, catch your eye, you be mesmerized, oh. Find the corner there, your hands in my hair, finally we're here, so why? Saying you gotta play. Juri koreografia gehiagorekin egiten du, Iñaki? Bastante goiak egin. Kontratoltzea. Olatu aparrean dugu Goiuri Ezeizaran dia, eta bera, hasiko daba, gure maite duten tarte honekin ze maite du Goiuri Ezeizak? Nik Gaur. maite ditut Italiatik datozen pelikulak, naiz eta hizkuntza ez dudan ulertzen, baina hain ederra egiten zait, maite ditu dela. Hizkuntzak badu Ondo. zerbait ez dakit, musika dirudi. Eta etxetiko gogoa zertzaizu gaina, ez? Bai, baina ez dauket ideiken. Bueno, pixka badakit, ze haitzen naiz, mugikorrean aplikazio batean, esaldiak errepikatzen eta horrelakoak, baina momentuz, ez. Italiara joan eta, ez dakit, esaten, asmatuko nuken gauza bakarra izango litzateke, emakumeak sagarra jaten du, eta azukrea. Aplikazio horietarako bilabeteko doaineko koda dakat pasako dizut. Perfecto. Bai, nik erromarako lehenengo bidaiaren bueltan, agazkin hartu horretik instalatu nen horrelako aplikazio bat. Eta uste dut bilabete irauntzituela nerekin, baina saiakera hondirik egin nuela egin. Bai. Bueno, ondo dago. Eta zu Iñaki ze maite duzu? Nik pixkate biente dakarri eta ez dakit bai menduko diazu, Ez. Hementxe gotea. Hemen zuekin egotea, ez du balio? Aspaldi enuen erabiltzen hau Goiuri, baina... Horretik bigarren batek arri dut, bainekilako hau zango zen dutela. Pasatuta, dorri behar da. A ber, bota. Zui pasa zaizuen noiz bait, Ez. Ez? Bale, bueno. Bota. Togatzen zaizuela mai baten esertzea afari baterako edo, eta ez dutela inor ezagutzen maikoa erabat jokoz kanpo zaudetela lekuz kanpo, eta esertzezela hor gor bat aduren artean, izan zen ere kasua hor, ama zer egiten dut hemen, beste hizkuntza baten, ez dut inorekin hitz egingo, eta horri ardo botila erdi baten ostian buelta ematea, eta azkenen denekin izketan pasatzea afari guztia eta gintonikak eta dena. Baina... Hori, buelta ematea egoera, lekuz kanpo, jokoz kanpo egoti, buelta ematea. Ez, baina zuk etzen buelta eman. Ardoak eman zion. Bueno, ardoak lagundu zidan, buelta ematen. Bale. Ez dakit balidu. Ez dakit alkolaren apologia egiten ez ari egote garen. Baliteke, baina zesango dizut. Bueno, nik maite duta da egoerei buelta ematea. Hor, zerk sortu duen, zerk bultza duen, eta nola izan den hori, ez da agerikoa, baina, tira. Hori, izan da apaintza pixkat historioa, gaizkapentzea, ematen duenez, baina, bueno. Ez oso ondo izate. Gogor da bil, Goiuri gaur. Bai, nahi duenerako, Bai, nahi duenerako. Nahi tokatu zaitu hain. I can't take my eyes off you. Can't take my eyes. Nik maite dut bere goizeko lehenengo kantua zurekin elkarbanatzen duen jende hori. Goizean jeiki kantu bat jarri desaten duna, ze kantuana gaur asteazken buruzuri hasteko. Eta gaur, The Blowers Dota, edo Damien Raizen kantua bidali date, eta horixe maite dut, jendeak horrelakoak egiten ditunean, eta elkarbanatzen dituenean zurekin. Kantua badez, aproposa da ardokopa bat duzula etxean hartzeko. Ez dugu ardoaren apologia gehiago. Most of the time. And so it is.
Eta gaur gure lehenengo gonbidatu aurkeztu aurretik, gure lehenengo gonbidatuari galdetu egin behar diogu zein den bere maite dut. Eta dagoeneko konturatuko zen hemen badugula, sekzio propio eta saioak abiatzeko modu bat, olako preludio bat badaukago, eta pianistikoa izan edo ez izan, berak ere parte hartu beharko du. Beraz, Aitor Etxebarriari galdetu behar diogu zein den bere maite duta, horrela... Esan nahi zabal-zabalean, arratsaldeon eta konta iguz, Aitor. Arratsaldeon, zer barakatu? Zer den zure maite duta, zer maite duzun edo zer gauza izan daiteke? Nik tortilla, patata, gozaltxe goizetan. Hori da, maite dutaren esan nahi zabala ondo ulertzea. Ze maite dugunak, izan dezake oso simplea, oso komplexua, oso metafisikoa, eta patata tortilla goizean gozaltzea. Bezain ederra. Abiatuko dugu, gaurko saioa segituan gure gonbidatuarekin izango gara. 4:17 minutu bigarren kafean zuzenean zuekin naiz irratiaren sintonian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian bigarren kafea. Nikolas autismoa duen 30 urteko gaztea da, eta ama hiltzen zaionean jaioterrira bidaiatzea erabakiko du. Misio bat bete nahi du, 2 egunean itsaso zabalera heltzea. Bertan, han aurkituko du, laguntzeko prest dagoen haurtzaroko lagun bakarra. Hala ere, komunikatzeko dituen zailtasunak direla eta Nikorentzat ez da erraza izango. Izan ere, mundu guztiak ez du maiztasun bera sintonizatzen. Iker Elorrieta zinemagilaren opera prima da irratitzailea, bere lehen lan luzea. Harena da gidoia ere, eta baita argazkia eta muntaketa. Musika baina ez da Elorrietarena, Aitor Etxeberriarena baizik. Hark ondo du Nikolasen nondik norakoak kontatuko dituen musika. Ez da gainera Aitor Etxeberriaren musika urtengo zinemaldian entzuko dugun film bakarra. Irratitzailean ez ezik, ondalean ere berea da musika. Cristina Iglesias artistak Donostiako Santa Clara uartean eginiko instalazioaren inguruko lanean parte hartu du musikari bizkaitarrak. Eta ez azkenetan bigarren kafean musika lagun izateko itura dugunez, gaurkoan zinemaldian murgilduta gauden arren, musikari bat. Ekarri dugu, ezin izan diogu gogoari eutxi, eta Aitor Etxeberria bera gonbidatu dugu gurera. Ongi etorri, Aitor. Opa, ezkerrik asko zueri. Txalde honetan ongi etorri, bai? Bardin. Elkarrizketarekin hasi aurretik, gure entzule baten maite duta aipatu beharko genuke. Gorkak esan baitu, ordu bat eta laurden egon dela sarrera bat lortzeko. Eta hori maite duela. Anilaran egontzaren ordu den hori. Guke azken egunetan egin dugu alako apologia, jendearekin topatzearena, zinemaldiak, ez dakit, biltzen dituela, urtean zeharak aso ikusten ez dituzun lagunak eta horrelako jendea, eta kaso, gure entzule honek Gorkak ere topatu ditu, hor zaizegoela horrelakoak. Aliteke. Aizu, Gorka, beho honde izula. Eta gero esan du, patata tortilla, ze goxoa. Ez dakit zer. Aitor, aipatu ditugu ondalea, aipatu dugu irratitzailea. Biak aurkeztu dira jada zinemaldian. Zer muz jondira aurkezpen horiek? Oso ondo. Gu, lantalde guztiz oso pozik geratu gara. Astelenen estrenezan radioaficionado irratitzailea. Eta, egiz izan ikusi da bendanak lehenengo aldiz, posik ez, mutxuet igual ikutute joan dire zinematik, baina bai, pelikuli artistikaменtetan ikusten dut lantalde erra eta oso perfekzionisti ganera da direktora Iker Elorrieta eta denpora asko ukigu dana joateko perfekzionetan, ezkenin postproduzioan eta begon gara igual urte bete postproduzioan eta asko landu dugu hortik aldetik, eta nipe musikigaz izan denpori ukiot
bueno, danogoaz hobetzen gure rolloatan beti, ez da, ikesten eta nik ikesta denporie konponi duteko, eta gero gauzak hasta aldatzeko, bazatezu, boin, apur bagetza bikeiziotela, ero humanamente askotan hobi hauek espero dizetia putxu betanak, bai joateko gauzak aldatzen. Eta gero ondalean kausen bai, oso ondo, ganea placer bat, Asier Altunak nigaz konte nahi izetie bere pelikularako, eta Kristine Iglesiasen ondaleari buruzko prozesu kreatiboan behapur bate murgildute goti horre musike konpondi duten, eta oso posik estrena behatxo izen zan Euskal Zinemaren galan, eta oso ondo. Ni ganera neban ikusi pantaia ondizen ondaleaz, neban uki denpori ikusteko pantaia ondizen, nintzen egon proban, eta atxo ikusi neban lehengo biderrez, eta asko gozen eban. Asko aldatzen da, ikustea pantaia handi batean, soinuare ona izango dalako, envolventea, asko aldatzen da. Bai, nire kasuen soinue justo estudioan bai ukitzotona, baina imagena eta bai aldatzen da. Por ejemplo, el radioaficionado da bera personajien Nikolasek deko envergaduri eta gesto korporalak eta asko landu da bezetolan, eta ikuste pantaian dizen momentu apur bat dramatikoak etola, nostras, niri impactesten. Egon nintzen, mira, behitxu ikustitezen aztenak eta ikusi, baina, ikusi neban pantaian dizen gana hirugarren filean egon nintzen, da, ostras, impacte nintzen bai. Bai, nahi baduzu gainera, justo pelikula honekin hasiko gara, irratitzailea edo el radioaficionado, esan dugun bezala, eta zerrean aipatu dugu pixka bat zein den sinopsia, entzun izan dugu trailerraren zatitxo bat, eta bueno, aipatu dugu Nikoren nondik nolakoa kontatzen dituela, hori, autismoa daukan 30 urteko gizon bada, Ameltzaionez Euskal Herriko kostaldera etortzen da, hori, amaren errautsa gotatzeko itxasora, han ezagutuko du, han edala txikitako lagun bat, hori, antzematen da, hori, Nikolas txikitan han ibiltakoa zela, nahiz eta gero historian hasieran ikusten den Madrilen dagoela, Vallecasen. Hau da, pixkat, azalpen ofiziala, ez? Edo nork irakur dezakena, pelikulare ikusi gabe, da on sinopsi hori, zer gehiago dago historia honetan? Zer da kontatzen dana historia honetan? Asko dau estana kontetan, bai, ze dauz como personaje, dauz personaje asko, bueno, Ane bera, por ejemplo, está kontetan zer, baina direkzio aldetik ero gudeu notegu erain jentiri zeu zer dekola, eta horregaitxik tratetan da bera Nikolas, tratetan da moduen bai, eta, bueno, nik, por ejemplo, asko ikesi dut, bueno, beti danataz ez zingu jakin, ero zingu investigo danataz, base bizize laburre da, eta intensoa, eta, bueno, haulako proiektu bat etortxie derrepentien da ikestie beste realidade batxuri buruz, baina apur bat urbiletik bai, oso politxe da, eta justo bai etor da ikerri laguntzen pertsona bat, bere zeime bai bauki da bela situazio bardine, eta egon gara egunek beragaz, non ikerri bai entxon apur bat influidu kitzi olako situazio bat alboan, eta, bueno, azkenen bai ikesten zu humanamente bai, eta beste inteligentzia emozional batzuk ezagutzen, eta lan da bai, pelikuliek, bueno, historize da, zuk esan zulez, hori, histori, bueno, hori, viaje batena, ero, bai, emanzipazioan, alin irakurret ez dakin nun, bai, nun, berak igual beti dago como bere izekor, como bera ezin dala izen autosuficienti, eta olako gauzak esaten, eta bai da, apur bat, bueno, berak derrependen desiduten deu, hartu motor bat, eta eskapeu, eta jente guztiek esan txok biziosan ezin da bela berak bere bolara ibili, eta, bueno, horren bai dago libertade kutsuet bai hor, eta, bai, oso interesantia da, pelikula borobile. Bai, gainera zuk esaten zen bezala ez kontatzen dira gauza asko, eta nola eraman daiteke hau musikara. Ze bada musika bat, hori, ambientala, minimalista xamarra edo horrela, baina batez ere nire irudipena dintzatzen dela, funtzionatzen dula irudi horien laguntzaile bezala, ez dula protagonismo handi bat hartzen, baizik eta lagundu egiten dula irudi horiei indar gehiago ematen. Bai, hori da, askotan berak ikerrek nik ustot berat direktore moden bai hori bilatzen man, apurtxu bete ez esagereti
arte guztizek, como fotografize, aktoralmente, eta musiki bai justo egotie, como... empujando, como, danak alde barnerantza, orden, bueno, es exageretie musikigaz, por ejemplo, igual cine mainstreamago batek eroin aldaben moduen, izan, como, bueno, tono irekeo baten ikasti musiki, eta bakoitzak bebai ikusli bebai eukitzeko bere pentsamendu propioa. Ez sugestionetako larrei, jain bande bitxu, oin harmoni triste bat honentzako, ez. Bakoitzak atarati bere konklusioak, eta bakoitzak hori niretzako kompositore moden interesantia, bai horan lan eitzi, azkenien, igual dauz hor, imagen bat ez honek igual musika, ero harmoni, ero intensidade melankoliko bategaz, lan esateko, igual aldeu, ez, guazen apur bat, klimatizetan, ero, bueno, gero diseño sonoro asko bai egon da, egizizan, ze bere apur bat, hor sinopsis esan dugu, no todos, ez dugu danok sintonizetan frekuentzi berdine, torren hortik bai egon die, como, hor frekuentzikaz jolasten egon gara komposizioatan, ruidismo asko, interesanti izan da, nitzakotak, gane aspektro guztiz ekatzen duz musika, maze dau, hori esperimentazio puntu handi bet, nun jolasten gu frekuentzizek hasta ruidismoagaz, baina gero bai dauz parte liriko hauek, nun idatzitez hori partiturek piano eta kordelantzako, eta horren bi partiek jorratu dauz pelikula baten. Eta kaso Aitor, hor beti da beharrezkoa, soinu diseinuaren eta musikariaren arteko lan hori uztartzea, pelikula hontan eta frekuentzikin jokoan eta aipatzen duzun ruidismo horretan, akaso iniz baino gehiago, ez? Lan horiek uztartu beharra edo. Bai. Eta ni, ikesi bai endotorako musika garaikide eta frekuentzi jokuetan ibiltzi, eta gero Santi Salvadoregaz begon gara amaitzen bai dana perfecto jartzen, perfecto hori imperfecto jartzen zinemako estrenurako eta gozada bat izan da, bai. Santigaz, berak bedeko kriston bagaji zinemarako soinu mezklak eitzen eta egiz esan gozada bat izan da, baina bai, total, apurat mentala egiz da, horre frekuentzisek eta datu eskule apur bat kamari ebe bai dugu Nikolasen kasi kogotien epora guzti zen, eta horre musik bai apur bat eratetxu egotire bere urbil, frekuentzi grabiek, frekuentzi molestoak, eta bueno, horti joan da apurtxu belana. Gero ere, pelikuletaz eta filmetaz hitz egiten degunean, ez da inbestetan elkarrizketatzen musika egin duen pertsonari, eta horren ere ez dugu asko ezagutzen nola izaten diren prozesu horiek, adibidez. Noiz hasten da Aitor, pelikula honetan lanean? Ikerrek ematen dizu lehen gidoi bat, ben gidoia autoreak eta aukeratuta daudenean orduan sartzen zera zu lehenengo irudiekin, edo nola da prozesu hau? Bai, niri gustatzen jazte azikeratik egon, gioitzik, beti, bai retroalimentetako, bai da egoteko linki eta arte guztizek, ez da baina, por ejemplo, badakitzen argazki zuzendarizek daroala ibilbide bat, edo daroala pentseta badekon zelan, zelan ejekuteo bere grabazioak, nip hori jakitze gustatzen jazte, edo vestuarioa eta lokalizazioak, koloriek, ze kolore izango dan predominanti, bai importaten jazte. Eta bai, nik gidoietatik hasten naz, horregaitzik hemen pelikulan begon gara, ni, almenos egonaz 2 urte terdi horrek 5 gidoitzik hasitze, baina ni, por ejemplo, 2 urte eta piku egonaz lanien pelikulan. Nitzako beti da importante. Egizan lan gehitxo dela, badago jentia gustetan jakola, igual, azkenengo, ez azkenengoa, baina, bueno, ja montaje erdi definitibo baten hasi lanien, musike konponi duten, itzen da spotting, deitzen dan metodo batero dela jar, bakoitzak bai zuzendarizek zein musikarizek apunteu zer lekutan ikusten daben musiki hor pelikulan, eta hori, spotting horretatik hasitxe eta niri gustatzen harina hau. Bozetoak hasi eitzen, apurate botaten bai direktorari, ero direktor artistikoari eta bar, apurtxu bete bozeto batxu botaten, eta hortik hasi, eta gero ja bai joan ja jekutetan, jartzen gauza bako txabere lekuen, eta bar. Nik albaten harina, azten oso harina. Epatu ezu hor, 2 urte terdi egin dizula, epatu ezu erasieran
nola zuzendaria Iker Elorrieta ere perfekzionista dela, detallista, Santi Salvadorrekin ere lan asko egin duzula, orduan imaginatzen dut, bai zure hasierako hastapeneko ideia horretatikan evoluzio bat egon dela elkarlan horrekin, ez da evoluzio handi bat egon dela. Kristona, bestu nire gontzen ikusten lehenengo bozeto batzuk, en plan, deitxasina radioaficionado test bat, eta... Zebez, emoten dugu bendala 10 urteko disko bat niriera. Nada, zebez. Gero bari, ikesten soiez bai, ganera nik uste dut musikari zen, kompositoran begizetatik, zau zenien como lanien zuzendari bategaz, kasi zuzendari zen buruen jartzen zara, zau zenien beragaz lanien, zauz pentsetan berak zein goban. Zure rolloagaz, obviamente zure estetika artistikoa bai apur bate kontu neukin, zure lanitxeko mode, baina niri guztetea azte bai pentseu ze guzteko jakon, zein goban berak, zelan hartuko ban berak musike pelikula honetarako, eta hori, apur bat aztu itxezara zure pertsonengan, da jatzezara kasi bere pertsonan, eta horren bai, bere super perfekzionistie, eta ni banaz, baina zain beste horren ondo etorria, egoti bera hor. Gainera bere lehen lan luzea izan da, perfekzionista bazea, eta zure lehen lana bada, harik eta mimo handigoa jartzen diozu horri. Ez dakizuzuk, zen bat. Egigu hor, kriston, gauza txikitzuekan bizetan egon gara, azkenengo hiliek, baina... Gente estan fijeko gauzetan, baina bera bai. Dagu, horregon bigara, laguntzeko berari. Gatu dezu Aitor, gutxatzen zaizula kolore paletaen referentziak eukitzea, tonalidadeak ere norantz joango diren, argazki zuzendaritzatik. Badagor sinestesiatik pixka bat, komposatzerako orduan, badira musikariak akordeetan ere koloreak antzematen dituztenak, eta ez, baduzu pixka etortik? Bai, ez dakitz badakoten, baina egize da, beti diskoa eta beti jakitxotela ze kolorekoa izango den portaria, konponiuten hasi harina okazio. Zara, como ja foko bat bihot, eta koloriek asko marketaztien. Ni badakitz ikusten baten argazki zuzenari zego, eta tema da ben, argazki bat, ez dakiz nungoa con este tipo de luz, da, ostras, ese hori azul amatatugu, como un azul grisáceo, tal, niri irateste, bai zelan grabeu, igual gehiago, da, como se son, aunque armonize ez egon influyute texturi ero kolori de como grabar, bai. Por no repillo bat itxeste, ikerregaz, eukineban klaru ez ala izango luminosoa, por ejemplo, musikia. Izango zara den producción frekuentzisek, goiko frekuentzisek etolan bastante amate taukiko basela. Hilda xamarrez, hau. Bai, apagadito, eran como, bai, bazetan nada como pelikuli da oso, pelikuli dagot como azul gris zuri moduen, como horrek musiki iratezte modu batera grabetera, ero mikroak modu batera jartzera. Orduan, ulertzen denatikan, erabat desberdina da, hori zure disko ni Links Part bat bezalako batin nola aurre egiten diozun hasieran edo pelikula batako soinu banda batin nola heltzen diozun. Bai, sobre todo nik uste ala konversazioa nogazeko, zuzen idazten diskoa da konversazioa zugaz, barne bakarrizketa bat dela letxe, eta gero bestie da konversazioak beste jente bategaz, da esagutxie, sobre todo. Niri guzteste esagutu desde guztetan meia con tortilla patata, guztetan meia con ez dakit, surfetxie, ero arte estilo guztetan jakon, ero bai, guztetan ezagutxie pertsonie jakitzeko berarize guztetko jakon bere pelikulan. Ez bakarrik en plan artísticamente, en plan agudotamen, hau eta hau, ez, gut ezagutu barroi enfermizo, rollo en plan galdera, baizetako guzu jakino, da, bueno, guztetan azte hori apur bat ezagutxie direktorak eta ze bizi, ero ze bizi dekon, ero ze, bere egunerokotasuna jakitzea, bai. Eta ondalean sartu horretikan, irratitzailean hori, hasieran ere aipatu dezun nola, helburua etzen protagonismoa izatea musikak, aipatu dezu. Eta horrek ere batzutan egingo du, ez? Norberak nahi du bereari indarra eman, edo, baina jakin bar ere bere lekuan egoten, baina momentu batzutan agian, heltzen diozunean horri ez da hain erreixa izango,
eustea, zure buruari eustea, onurarentzako, eusten diozu ez pelikulari on egiteko eusten diozu, baina, claro, zure zatiari eusten ari zara, ez dakit, hori erresa da? Bai, ez da erresa. Nik usten dut hor egon bizarela egoak astu totalmente, eta hor zuzara laguntzeko eta mejoretako dauen pertsona bat, eta ezin zara egon, egizara gatxadala, eta momentu ematen betzazu, no, hemen, zelan luziduko ban hemen, ez dakizien, baina gero zaitzu, baina gero guai da zaitzu, niri paseazte igual trailer baten, ero gaitxegotea eta enzaten, ni gaitxik ez egoti musiki, Osa, bier bat daben musika baripe bai eta bar, ni gaitxik ondo, ez dau problemarik. Bai, osa, nik uste ez dutela bat ematen pekeotela, de decir, que me he pasado en bande, no? Baina normalien, eso es importetan, es egoti como lo que se llama un videoclip bat de repente en pelikulan, eta egoti como Kriston Biurisek plano aereoak eta tal. Bueno, badauen ondo, eta ez badauen, lagundu egin eta ez molesteu, importante ez molesteu. Ez, gainera uste hori pelikulantan antzematen dela, ez? Musika entzuten da lehenengo aldiz, justo kredituak sartu aurretikan, hasierako kredituak sartu aurretikan, justo Nikolas errautsak eta hartzen ari denean kredituak, eta gero pasatzen da, ez daki, ez kalkulatu zazken, ordu laurden bat edo pasatzen da, edo 20 minutu, berriro musika da sartu arte, bai, ez dut zazki kalkulatu, baina bai sartzen da. De hecho, sartzen da lehenengo hasikerako kredituak eta gero sartzen da sintetizadore bat, 30 minutu nero, baina kasi instalan hotetan, osteko protagonismo ni zero, eta gero 75 minutu arte falso finala detxetenarik baino harinau, hor, baina irauz 3 pieza. Kasi 3 pieza desberdin esango genuke, bueno, 3 variazio. Eta dauz hori asikeran, azkenien eta azkenien. Eta erditxik dauzko atmosferia batzuk, baina oso gitxi, zebez, aizetxu batzuk. Claro. Variazioak aipatu dituzu eta hori zinema musika gintzen ere nahiko joeroikoa da, ez? Behin ideia bat landuta, handiken variazio bat aruntza eta beste anuntza eta hori inguruan aritzea, ez? Bai, nik usten dute azkenien ezin dala egon derrepentien zazpi gauza super diferente bagoetxetik. Egon bide, como... Ez da nik uste koherentziero rakor bat eukide bai musikiek, nun igual harmonize da bardine, baina da textura diferente bat, ero arrebez, textura bardine, baina harmoni diferente bat, baina en general, nik uste ditzezunien harmoni, ero sekuentzia harmoniko principal bat pelikularako dire, como variazio txikitxoek, batzuk igualos apur bat utxau, oza, como... Biluziago, beste batzu doz beti hau, baina bai. Kuestionea topeti hori funtzionetan da ben hori gauzatxo da esan, hor bai, hor ja ondo gauz, oza, bai. Eta ondalari helduta, ez, pixkatea irratitaiatikan aparte, behatzen dut, erabat desberdina dela, ez? Azkenen, ondalea da, zekinen atzak hori Kristina Iglesiasek egindun lan hau Santa Clarako uarteko faroan, ja, filmaz aparte, bada nortasun handia daukan lan bat, bera, orduan zu, eta musikak ez baino soinuak badauka garrantzia handia, urbomba batez, ateratzen da ura, entzuten da hor dagoena, orduan, ja bada nortasun handia daukan obra bat, eta soinu aletikan ere indarra daukan obra bat. Orduan, nola heldu horri, hor musika eta jartzeko? Bai, justo kasi endogun lana nik esango enean izen dela topetie bertako obra, baina ez obra dinot, obra obrie barino, eskabadorien obrako zaratak eta horrek agertzen izenak asko pelikulan, horren harmonize topeu, gatxadala, garo, en que esta ese... en que tonalidad esta, hori topeu, eta gero hori eroanik sintetizadoran ero pianoan notatara, eta mimetizeu. Osa, como que de repentien dau soldetan neska batan katxarro bat, osa, beren obrako pieza batzuk,
Eta hemen sartzen da, sartzen da beste sarata bat sintetizadore batena, badoie bat, eta eta hemen geritzen da, como harmoni bat horren izen da, hori basegize da, ezin zan egin zeuzer super despega hue, oza, horren dien zeitzezu hor, oza, zeuzer super liriko, zeuzer super saratatxue bai, baina izen bizan sarata bardine, horren egon da lana hor, como topetan bertako sarata naturalak, obrako sarata naturalak, eta hori musikera eroan. Hori zen da purtsu bete. Bai, zezaten dezuna ez, pixkat bazuen arriskua asko aldentzea. Bai, oso ambientala egiten bazenuen, edo distortzio erabateko bali bazan ere, galdu egiten zara pixkat. Bai, despege eta egoti, egon bizan, kasi igual, oza, zan como, ukiguz, como zazpileku spotinen enge musikintzako klaruek, eta horrek, igual dependen faro bateko horrek faroak zesaratatate eman, horregaz aztenaz piezie eta badoie eta gero beste baten hori neska bat dauz soldetan pieza batzuk eta horren soldadurien zarati horreko lasku beste baten eskabadora batek. Hori zen da, ez dakit, dependen intuitibamente zen eban, venga, hori ingot, hori daulan. Bai, noski Asier Altunarekin lan egingo zenuen, desientitze egingo zenuen berarekin. Cristina Iglesiasekin ere eukidezue harremana musika sortzeko garaian, dokumentalantzako, edo ez dezu hainbeste harremana izan berarekin? Ez hainbeste, baina zebera superlieta dabil, eta eukigu ondo bago izan ametik, guztetan baiakon, eta hori bai. Baina ez dugu como kriston konversazioa, en plan prozesue, oso nundik eroan eta hori. Egon da lan bat gero, kasi azkenetik, en plan de betxu, Kristina hau da, más o menos gabizena lantzen, eta berako esan ederto, asko guztiakola, atxo bego nintzen beraga, jasazten asko guztiakola, eta zorionak eta bar, así que... bai. Beti eskertzeko da, ez? Azkenen kritikoek edo zeinek zuri goraintziak ematea eta ona da, baina justo hori eskulturaren egileak eskertzea eta hori denar oso eskerroneko izan behar du. Bai, ganera badakitz bera ostras, da pertsona bat oso potentie eta mundu osoan dabil esponi duten eta, bueno, beti ukitzi hor pertsona bate objetivamente eta artistikamente interesanti eta listie guai daube, berape emotie oneritzize zuitzen zazen lan bateri gana, bera nahize behizen da Alberto Iglesias deko zena Pedro Almodóvarren pelikule gutxiztako banda sonorak egile eta Oskarra eta naseke eta Goiak eta ni en plan de, bueno, a ver, ondo, guzti oinako, segi duen eta horren bani beposik, Men aurten irratitzailea eta ondalarekin zaude zinemaldia, baina jendeak ere jakin behar du, ez dela lehenengo aldia zinemaldian egon zarela. Edo bentsa zure musika egon dela zinemaldian, ez dakit 2016 edo 2017 izan zen Gernikak markak. Hori da. 16 bai. Zer ematen dizu soinu bandak egiteak, hori zure disko bat edo aurretik Anel Txefarekin egiten zenuen musikak, ematen ez izuna, ez dakitan eman hitza edo zer du hain desberdinetik, agian lehen aipatu dizun elkarrizketa horiek edo zer da? Bai, niri ditxezena sako ilusinio da, como gotie pertsona bat en plan 6 urte lanien ero gehiago gibi bat idazten, como prozesu kreatibo baten superpotente da, zini dela como monstruo bat, pelikula bat eitzi da beti como inferno bat, eta konfieti esati, venga, aitorri ditxuko txagu telefono, saber, bera gure bat, niri da, ya está, con eso... Ya me sí, ya posi jartzen dozte. Hori, horrek dekozte engantzeta. Roien pan dezati, hori izango zan igual, ero obra audiovisual bat, imagínate, obra de arte bat, gure guzuk idazti musiki honetarako, ez dakiz epizatarako, igual. Horre jartzeste zinen asko, eta bai hori, enbez de nigaz egon berbetan denbora guztizen, goti berbetan beste batzukaz. Enbez de egon ni hor nire zorak erizegaz estudioan, almenos egoti zuzendari zegaz, ero gidoiek. Gero irakurtzi, bai, por ejemplo,
Netflixerako nabiletzen lan bat, eta derbenden como gidoiek, asako gidoi irakurtzi eta lan, derbenden como, ostras, obligeti irakurtzera, basea erdi itxitxeukiot, da gana irakurtze como atendi duten, erdi ikesten, no? Como apunti ekartzen, eta horrepe motibetazte. Hazen natural bota duen Netflixentako gauzak iten nahi naiz. Beti gauza pasatzen txikia. Nire hurrengo galderera aurreratzen dira beti pasatzen zait. Zoixe ez, nik galdetu behar nun, ondo bidean Aitor Etxebarriak gehiago ekiko dugula bai zinemetan, bai telesaietan, eta hori aurreratu zaren bezala, ez, uste Netflixerako intimidad saioarekin izara lanean. Hori da, bai. Bai da, sako, ganea lanien gogor, ostras, honek bai adora, bai, ja dara matxatez bai batzuk eta ondio gelitzen azte. Ja azken txampan nabil más o menos, esango neban, baina bai, importanti da ganera, hori madarrietik eta txintxuak ekoizten deu, baina Netflixen txako da, Netflixen bai ekoizten deu, eta zuzendarizek Jorge Torregrosa bai estatu mailakoa da, eta gero showrunner kreadorak seriekoak dire Laura Sarmiento eta Verónica Fernández, eta kanpokoak bai, da como, eurek esati Sami rollo ez, Aitorre gure guaitxe musik eta bar, niri moteste como konfiantzie, bai, no? Como, niri deitxe da lan bat altxo gila emon edon hori, oza, edon hori, eta, niri deitxe da, como, eske guai. Zinema musika sormen prozesu guztionetan ere telebistarako lanak egin dituzu. Atentzio berezian deitu zigun, eman zigun, saio hontan ondarrauak telesaiak eta haren musikak, haren musikaren inguruan asko aritu ginelako ere, eta asko gustatu zitzaigulako, baina, Kodalmandozekin eritzen genuen, ez, prozesua oso bestelakoa izan zen. Zinema estetikara eta zinema gerora horbildu nahi, baina oso aurrekontu txikiarekin eta erdi presaka egindako proiektu bat izan zelako, eta hala eta gauziz ere, oso maila duina baino gehiago esango dugu, ez, eman zuelako. Baina hor ere lan prozesua desberdina da, ez, lau ataletan banatuta zegoen, bazen filma luze fragmentatu baten modura, baina ez, hor motibak ere badoaz pixkanak aldatzen eta nortasuna mantendu behar, beste lan egiteko modu bat bada, ez? Bai, ganera Koldo da hostia, Koldo niri me encanta, eta bai dituztenen berak eitzeko hau lan naiz, esan como, un sueño también, eta bai, ganera hori da, eskazkenen kasi da, como, bai, lau orduko pelikula baten moduen, lau kapitulu, baina bizi propio bategaz oso kriston ikustoteko la personalidade bat, kristonak. Egize da, gero deko zela horrek klitxez de no irretoridana, baina horregaz batera, konsideru dugu, kitxe kriston personalidade. Eta bai, lana bai zen zan iguala, hasieratik gidoiek, bai, benetan gidoiek, bai, da argazkitzek bota, da zauzinin ez dakinun, da besten, eta nire joaten txan enpapetan koso, eta nire botaten etxo zen borradora, kosta, Koldo, este rollo, zer, da, tal, oso, bai, benetan, egon zen super guai, a ber badaben gehiago. Oin soinu baina atako gu, por fin. Bai? Bai. Zeona. Vinilon atako gu, ez dakin jo, que esto te zan bez, untxe zan dut. Primizian. Esto te zan inori bez. Atako gu, sokarako nik usten dut. Eta vinilo bat, oran, como rarezakaz, obviamente kantzino principala eta serizen erabili dugu zen musikak, baina bebai estizenak urten, estizenak joan seriera, estizenako joan. Borradora sako, rarezaz, de repente 30 segundoko katxarro bat, de repente 5 minutuko rareza bat, vinilo friki bat. Ze gogoa vinilo hori eskuratzeko. Ze opari ona.
Lagunak? Gabonetako Paris, Gabonetako Paris, total. Gainera, gertatuko da horrelakotan, ez? Jo, horrelako vinilo bat, opari oso ederra da, baina, gara, igual inguruan ez daukazu hain beste jende, vinilo zalea denik, vinilo reproduktorea duenik, eta hemen badaukagu, ekarri lasai. Hori da, gure burua eskiniko dugu, opari hori jasoal izateko norbait izan dezazuen, eh? Era bat ados. Oso ondo, bai, hori da, hiru ekarri ze batekin ez. Opari egin behar duenak ekarri itzala hiru. Txisto, ez da? Nesten dut dena... Aitor Etxeberria pakean utzi beharko dugula, ja. Deskatxo pixkat egin nahi dugula. Osa, noie autobusera ja, noie, Donostitziko, super gustora egonaz, eh? Osa, benetan, egonaz, como, leon gara berbetan, osa, como de repente, Dios, como... ¿Sí? Especialmente a gusto Donostin, ez dakit zeba. Ez dakit zeba, baina izan da como, ostras, que guai, enpeniegas noie, baina, ja... Guk ere aurrera egin behar dugu, badazkagulako protagonista gehiago eta gauza gehiago kontatzeko gaur arratsaldeko 6ak bitartean, beraz, Aitor Etxeberriari, mila esker. Ezken lortu, Tolosara ekartzea piano bagenuen, baina egingo dugu itzordurik, lasai, egongo da. Parkatu, baina ezin da, superlieta eta... Bigarren kafe hori hartuko dugu inoizu, lasai. Eskerrik asko, Aitor. Eskerrik asko, zueri. Eta Van Morrisonekin aurrera Roll with the Punches duela 5 urte gaurko egunez kaleratu zuen diskoaren izena eta disko horri izena ematen dion kantua. Arratsaldeko 5 gero eta hurbilago eta esan da bezala gu aurrera oraindik Josean Bengoetxearekin egon behar dugu. Madriletik hain zuzen ere, Aitor Merino ere gurean izatekoa dugu eta gauza gehiago kontatu behar dizkizuegu. Bai, diskoen azalak eta ere aztergai izango ditugu, oraindik ez dakigu nolako izango den vinilo horren azala, baina hori ere izango da ederra zalantzarik gabe. Segituan gara, zuekin hementxe bigarren kafean. Staring at your old photograph, walking around your neighborhood, got a tear in half. Only one way you can clear your tormented mind. Stop thinking she was just one of a kind. You got to roll with the punches. Man, you got to try and go with the flow. Got to roll with the punches. Man, that's the only way you could go. You got to roll with the punches. Got to roll with the punches. Got to go with the flow. Roll with the punches. Man, that's the only way to go. Only way to go. Bagoaz Madrilaldera gaur goizan izan dugu Josean Bengoetxearekin aritzeko aukera eta kontatu dizkigu hainbat gauzatxo. Zinemaldi honi buruz eta baita etorkizunari buruz ere. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea.
ITV-ko emanaldi berezien artean estrainatu da Erase una vez, Euskadi Amets hautsiei eta adiskidetasunari buruz eginiko omenaldia Manu Gomezek zuzendu du. 80ko hamarkadako Euskal herria, Gipuzkoako herri batean, edozein izan ziteke, baina ikusleak akaso antzeman du. Arrasat inguran gertatzen dela historiaren zati nagusi bat. Pelikulanen inguruan hitz egiteko ere gure gonbidatu izango dugu, eta musika ere ez du kasualitatez hautatu, baina ura agurtu aurretik murgilduko gara. Zertxo baita aipatzen ari garen film honetan Euskal Herria izpide, iraganera begira jartzen gaituen Eras una vez en Euskadi honetan. Para los que tengáis que volver en septiembre, haced el favor de estudiar. ¡Feliz verano a todos! Vaya mierda. Pues ponemos la manifa. Ya lo sé. Pero si os apellidáis, romperos cabezas. Para ser de la isla hay que ser vasco y hablar en vasco. Se dice en euskera. Vengo bicicleta y me estudio. Eso es lo que le tienes que meter en la cabeza a tu hijo, porque lo mimas mucho. Carmen, si está con la bici y no está haciendo otras cosas. ¡Francisco! Voy. ¿Te quiere quitar la dichosa boina para cenar? Se llama chapela, y la chapela hay que darle de sí. ¿Cómo está tu hermano? Hace mucho que no le veo. Bien. Eta bertan, eta pertsonaia, ez dakit moralki eztabaidagarri xamarra gorpuzten, Josean Bengoetxea eta telefonaren bestaldean dugu bera ere. Egunon, Josean, eta ongitorri bigarren kafera. Egunon, plazerra. Bueno, eztabaidagarria zenion. Bai, ze uste dute azken aldian egokitu zaizkizun pertsonaia guztiek ere badute ez, hola moralki Gina eta Jana edo zintza eta eztabaidagarriagoa dena, ez da? Bai, nik uste guztion nortasunen hori bada hola, jakinean. Gina eta Jana eta neon nire bai, ni personak ere zizu zango. Ego imaginatu duko zu persona hona eta naizela, baina ez pentsa, baditu. Nik asko maite ditut moralki hola, bide burutza zaten nauten personaiak edo pelikulak historia. Eta, bueno, hain ez dut ikusten ere hau hainbeste, nik bizat, nire bidea, edo aktoreon bidea pikatori da, beste alde guztiak ikusten saiatu, ez zola oso plano egin, eta bai, bueno, baditu bere puntua, personaia bai. Bueno, Lester Young jarri dugu gaur zure entrevistatzeko. Ez dakigulako ondo... There will be never be another you. Ondo, Josean, ondo. Norbaitek esan digu atzo Madrildik saxo batekin ikusi zintuztela, eta esan dugu, ostras, ez dakit igual Lester Young zale izango da tipu hau. Oso, Lester Young da, bai, barrenetakua da, eta beti, iturritara jo berra dago, ikasteko, eta honekin, hau, ikasten hasi nintzanean, lehenengo tarikoa izan zen. Maixoak esan zian, entzun zazu, eta, bueno, norbaitek entzuten hau egin esatik, baukazu olako jotzerakoa, nolako zahar kutsu bat, eta, bueno, agian ez izan daiteke, netate eragin sakona. Tenorea izaten da zure instrumentua, Josean? Saxoa jotzen duzu, baina tenorea jotzen duzu, ez da? Bai, tenore honean. Bai. Bueno, aipatu dugu Madrildik zabiltzala, gero kontatuko diguzu ze bidaia ere baduzu hor gainean ez dakigu nora eta zertara, baina egokitu zaizu zinemalditik urrun eta zinemaldian 2 pelikula izan da, zinemalditik urrun bizitzea. Badakit hemen izan zinela, ez dakit, zinemaldia abiatu eta lehenengo ordu egun horietan, baina urrun xamarretik bizitzea egokitzen ari zaizu, ez da? Bai, alde batetik zorionez, pena emate egite bai beste lankideekin ekin egona ez, baina bai, lanagatik denean, pozik, asegurontan egon nahi, gehien bat, nioñosti arganizelako eta familia ikustea, eta bakizu, eta naizta akreditazio eta jaso nuen en aukearik, ja, familiakin bakarrik, eta bai, bihar Bilgora noa, beste pelikula berri bat, bihar proba daukat, etzi, jartzen dut pelikula berri bat. Eta nirekin batera ere, erasuna beste pelikulan dagoen aktore bat ere bai. Bera, eta ez Luis Callejos, pelikula berri honetan egongo gara. Aipatu dugu. Anarkista batena, bera, artestuko dizuten Lucioren guruan egiten da... Aiba.
Ze ona? Bai, aurreztu diazu galdera, bota bargen izan atzetik. Aizu... Asko ze gehiago ez dizut esango, ez digute usten. Normala. Bai. Zaten duzu zuek zuen sekretutxoak eta guibiltzen gara sekretutxo hietatik zerbait. Nik ez dut lertzen egia esan, baina bueno. Bueno, etxean gaude eta aitortu dizuet. Interesgarri izango da. Bea, gauzat esango izut, Josean, Luzioren pelikula horren inguruan aukerari izango dugu aritzeko, bigarren kafea gaur Donostiatik gari gara egiten, normalean Tolosatik egiten dugu, han saxo tenorea badago, baina zuk zurea ekar dezakezu, eta entrevista musikal bat ere egin dezakezu pelikula horren inguruan, beraz, gonbita horte doa, kafea eta zerbeza ere gure kontu, ez pentsa. Bai, ni hartzen dizut, gonbita. Ederki, haizu, 80ko hamarkadako pelikula batetaz ari ginen, 80ko hamarkadako Euskal Herriaz, eta, bueno, batzu hoi orduan jaio eta, bai, zerbait harrapatu nionik ere, baina gaztexegoan nintzen, bertako protagonistak baino, zer esanik ez goiuri ez eiza, desente gaztegoa dela, eta dagoeneko pelikulako dena ja zahartuta zeudela jaio zela, baina, zuk Josean, 80ko hamarkada hori Euskal Herri hura ezagutu zenuen, ez dakite Manu Gomezen lan honik? Ez nintzen gaztea, Ez zinen gaztea. Gaur bai, gaztetu inaiz baina. Ez dakit Manu Gomezek... Ez dauten ikun bai. Bai, ez, pentsatzen dut pelikulan gertatzen diren ia gertakari guztiak hurbilago edo urrunago bizitzeko aukera, ez? Hor gertatzen dira batetik, zoritxarrez, heroinarekin txundituta hiltzen amaitzen duen pertsonaia, etakide izaten bukatu eta atentatu batean hiltzen dena, onerako edo txarrerako, 80ko hamarkadan Josean, uste dut, Euskal Herrian bizizen edonork gertu xamar bazituela, ez, pelikulan kontatzen diren ia egoera guztiak, ez? Bai, nola, ez, heroinaren inguruan jende handan nahi zen, ez, eta heroina bera espalima zen, iesaren inguruan ere bai, ez, jende asko erori zen, eta bai, berune garaiek, ez plomo, bueno, bai, nahiko grisa zen dena, bai, borrokarako de gunea ere bazegoen, eta, bueno, bai, dena, bueno, ikuste hor transizio bat pasada, bueno, gaur zer ikusten da nun gauden gaur egon, eta ikuste garaiaien izan zela, oso Euskal Herrian ere datazken nahiko oso bortitzak, ez? Eta, bueno, ezakit, galdetuk ez, baina, bueno, hemen begirada beti begiradak daude, ez? Bai, artisten begiradak egiten dira, bai, testu liburutan, edo filmetan, edo antzekin, eta kasu honetan, bai, nire garaikide bat, Manu, baina Manu da, gai hartan, etorkinen semia, ez? Eta hor bat zegoen esparru bat, ikusi espana pelikuletan, eta nahi horregatik oso interesa dituzitaian. Atzera botan nioen, egia esango dizuet, izenburuak berak, idazi una vez eskuetan, eta ja berriro zea, kale borrokak eta zakizera, pereza ematen zian. Baina gero ikusi nun, ikuspuntua zala aur batzuena, eta horren distantzia askorekin ikusten dute hori. Eta niri hori asko gustatu zitzaidan. Azaltzea, ez? Azaltzea zer gertatzen zen, baina ez alako aurre egitzatekin, aurren begirada dagoelako, ez? Eta baita ere, hori, aurroiek, etorkin batzun, Extremaduratik eta Andoluziatik asko eta handanak etorri zidan Euskal Herrira, nire... Galdu dugu, Josean, tartitxo batean. Horen bai, Josean, urtzau dezta. Bai, ez zeneten entzuten? Galdu zaitugu momentu batean. Baina, ari zine esaten, ez, etorkinen seme asko, etorkinen semeak direla protagonistak eta garai hartan asko izan zirela, ez, etorri zirenak, eta hortxe moztu zaigu konexioa. Bai, hain zuzen eren, nire familian, nik nire ian nire aitaren papera egiten dut hor, nire aitaren karretu da zen fabrika baten, Donostiko Matadeduan, eta bere kargu bat zeuzkan etorkin horiek, ez, Maduratik, eta, bueno, bat zegoen, nire interesaretu zikiritzen zitzaian, bai, kritikatxo bat egitea gure buruari ere, bai, garai artean oso zabaldu bat zegoen maketo deitzea kanpotarrei, eta, bueno, bat neukan gure puntuare bai, aderretatik.
nik uste pelikula honetan hori urrutitik altzaltzen dala, gaina zuzendariak esaten zian, bildurra mate egiten nola hartuko nauten, azken finean arrazatea arra nahi, ez dakit nungoa, eta ez nion lazaila. Eta saldu behar balimada, saldu behar da, besteik gabe. Ez, nik uste dut hori aur batek ez duela ikusten ere, eta berako zendo izlatu dela aur baten, ez, daude anekdotak horre, polizien pelotekin ere bai, eta nola, gola biltzen ginen ere bai, pelotekin jola, hartuta jolazten, gara jertan. Batzuk begia galtzen zuten arren, baina... Bai. Badirudi momentu batzutan, Josean, badirudi momentu batzutan pelikula goxoa ikusiko dela, alako giro kostumbristan, eta baina gero pelikulan badaude hainbat biragune, non gidoiak ere planteatzen dituen, ez? Beste gai zehatzago, gogorrago, eta azkenean, eriotza hortarteko, gazte hoien bizitzak ere baldintzatzen dituzte, gizarte horren hainbat ezaugarrik, ez? Bai, hala da. Zer garri bortitazien eta hori azaltzen da, hori da egoera horretan bizi dira aurra hauek. Baina zati zuten, haien begiradaren filtrotik, ez, ikusten da dena. Eta gaina badago alako humore puntxu bat, nahiko humorea da, eta nitzat humorea beti zaten da arma horrenetakoa, gauzak ere kontatzeko, eta ni oso gustura ikusen pelikula egia zen. Aizu, proiektu eta hitz egin duzu, Luzioren inguruko lan hortaz. Atzo Maider Olega izan genuen estudioan, eta ark ere kontatu zigun, Josean Bengoetxeak ibili zela, Laster estreinatzeko, edo den beste lanen batean. Fin laburretan ere aritu zara, azken hilabete hauetan lanean, ez da? Asko. Egin gabe utzi egin dut bat oso gondien eukan ere egiteko, eta horra hotxa jartzen dut Maiderren filman. Maider aspaldirek ezagutzen dut, Mexikon ezagutu genuen elkar, eta espero dut luzaroan ere aukera izango dugula elkarrekin lan egiteko, zen ez dute miresgarria, oso berezia da, bere begira da ere bai, ez? Oso berritzailea da, begira da horita, eta asko maite dut bere lan. Bere bai. Eta aipatu gabe ez du gutziko goiuriz, ari garamen erasuna bez Euskadiren inguruan, baina bada beste lan bat, dagoeneko entzuleak akaso ezagunagoa duena, baina zinemaldi hontan ere presente dagoena, zinemira saian. Bai, ilargi guztiak, Kandido. Ilargi guztiak, bai. Ointxe kamiseta jarrita daukat. Beti, bai, pelikula bihotzean ematen dut, netzat oso berezi. Eta narrapatu gintuen gainera prozesuan, prozesuan, non da honi. COVID-aren, koronavirusaren hasieran, hori atera eta hortikan hasi ginen, konfinatuta ginen hor baserri baten, eta, hortaz aparte, asko maitu duan pelikula da. Ni bai zuzendariarekin eta bai neskatigarekin sortutako harremana oso sakona asko markatu nau, eta gero emaitza ikusi besteik ez da horren, eta harri bitxi handinetakoa da, gaur egun Euskal Herriko zineman. Baina ez zan asko ikusi, Garai arraroak izan dira. Bai. Ea bat zinemaldiaren aitzakien ere. Garai arraroak eta... Bai, garai arraroak eta batzutan ere, zabaltzaileak ere, ez dakit, nik zintu izaten diren kriterioak, kriterioak eta hori, baina, hortxe dago beste aukera bat, ikusteko. Baiargi guztiak zinemira saian, zinemaldi honetan ere presente ez dagoena, baina esan dugu, aitzaki honekin, edo arrazoi honekin, Josean Bengoetxea Madrildik, Laster, Galiziara biden ere jarriko dena, eta hemendik eskertzen dioguna, baina batez ere azpimarratuko dugu berriro, gonbidapen hori estudioan lasai eta saxoa eskutan hartuta bada ezpada, badagoelako azken urtetan egindakoa eta etorkizunen egindakoaren inguruan lasai eta aurrez aurre hitz egiteko. Josean, eskertzen dizugu guretzat tartetxo hartu izana, eta esandakoa, itzordu hori hortxe utziko dugu, amua botata, hemendik gertu zabiltzanen batean, aprobetxatzeko. Arrainak harrapatu da amua, eta nahi duen data jarri eta hautzen godea. Laster jaunekin ere agurtuko dugu, Josean Bengoetxea, izan ondo, Josean, aio. Agur. Karrikazko, aio.
Oscar Petersonen trioarekin, Lester Young, Stardust jotzen, eta guk segituan gai gehiago eta kontu gehiago hemen bigarren kafean, naiz irratiaren sintonian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bai, Iñaki izaten da, azkenetan musika giroan murgiltzen gaituena, baina Smells Like Teen Spirit hau ez du berak eskatu. 52 minutu zuzenean bigarren kafean naiz irratiaren sintonian eta Goiuri Zizarandiak esan du, Nirvana. Atzera begira jarri behar dugula. Nera beha naizela. Nera beha zea? Bai. Bai. Goiurik esaten duenan ez da gizu serioari dan edo ez da baino urruti. Bestea pixkate disimulo gehiokin gabiltza bizitzan adinakin, baina beak ez dakit. Bueno, bai. Gaztea naiz, behintzat, entzuten ari garen abesti hau, baino gazteagoa. Zenbat urte beteko ditu, betetzen ari da aste honetan? Pila bat. Asko. 30. Ostras. 30? Ez? Orduan ez zinen jaio. Nola ikuste duzun. Hoi izan dut, ba? Ez zinela jaio. Ni baino zarragoa dela abesti hau. Arrobez ulertu ez. Ondo esan du. Ai ama. A ber, jarri musika altu eta berriz hasiko da. Entzuten ari garen abestionek 30 urt betetzen ditu aste honetan. Abestiak eta diskoak. Nevermind diskoak. Horregatik, galdera bat egitera etorri naiz ni gaur. Badakizue nor den Spencer Elden? Spencer Elden. Musikaren historian izen garrantzitsua da, baina ez da abeslaria. Ekoizlea. Ez da ekoizlea, eta ez da musikaria. Managerra. Ez da managerra, ez da komposatzailea, ez da bateria jolea. Musikari baten bikotea. Edo... Rodia. Ez. Spencer Elden musikaren historian garrantzitsua da, baina ez arrazoi horiengatik. Bera garrantzitsua da, izan ere Nirvana taldearen Nevermind diskoaren azalean agertzen den haurtxo txiki hori da. Akabaramos, eta hori bai dago seguraski jendearen, ez dakit, iruditeia kolektiboan edo, ze Nirvanaren diskorren azala oso da ezaguna. Oso. Esan da ere ikusi gabe, imagina ezakezue, uretan, azpitik, urazpiko kamara batetik edo ateratako argazki bat, ume txiki biluzi batena, haurtxo txiki batena. Nirvanaren atzal bat aukeratzen dizutenean, burra datorren lehenengoa hori da. Hoi da, daukagu haurtxo txiki bat, biluzik, igeribliku batean murgilduta, $1 bateko biletea eizatu nahian. Badakigu horrela esan da, badakizuela zein den, baina guk bazpada ere streamingean jarri dugu.
Smells Like Teen Spirit eta Comas You Are bezalako abestiekin Nevermindek sekulako arrakasta lortu zuen, eta garai hartan ez ezaguna zen Nirvana ospetsu bihurtzea lortu zuen. Diskoaren 30 milioi kopia baino gehiago saldu dituzten mundu osoan edo hori kalkulatzen da behintzat. Hogeita hamar urte dira diskoa kaleratu zutenetik, eta oraindik eztabaida sortzen jarraitzen du. Udara hontan berriro ere askoren ahotan egonda Nevermind izena, baina urten ez musikarengatik, baizik eta salaketa batengatik. Spencer Elden gazteak musika taldea salatu zuen abuztuan, taldeko kideak haur pornografiaz akusatuz. Orain 30 urte dituen gazteak aurkeztutako salaketaren arabera, artistak bere irudiaren izaera harrigarriaz baliatu ziren Spencerren kontura diskoaren salmentak sustatzeko. Halaber, abokatuak azaldu duenez, gazteak hainbat urtez tratamentu psikologikoa jaso behar izan du, azal horretan agertzagatik. Taldearen jarraitzaileek harridura handiz hartu dute erabaki hori, izan ere urteetan zehar Spencerrek hainbat elkarrizketa egin ditu irudi horretan agertzeak berarentzat zer suposatu duen azaltzeko, eta horrez gain behin baino gehiotan eskaini du bere burua irudi mitikoa berriro ateratzeko, bai nerabezaroan, bai helduaroan, hori bai, beti baino jantziarekin. Dirudienez, Eldenen gurasoak argazkilariaren lagunak ziren, eta $200 kobratu zituzten aurraren parte hartzagatik. Orain, Eldenek $150,000 konpentsazioa eskatu die akusatu bakoitzari. Salaketan Nirvanaren formazio klasikoa, Dave Grohl, Chris Novoselic eta Kurt Cobain, eta irudia atera zuen Kirk Wedel argazkilaria aipatzen ditu. Eta xehetasun bitxi bat aurkitu dut salaketan. Chad Channing bateria jolea ere aipatzen du. Baina Channinek taldea 80ean utzi zuen. Osea, disko hau kaleratu aurretik. Oi, gauza bitxia da benetan. Txat gaixoa? Akaso txatek eskubide batzuk lortu zituen, naiz eta beranduago sartu diskografiaren gainean edo? Beranduago sartu ez? Lehenago utzi. Bai? Ja, hori da arraroa da bai. Arraroa da. Zut bat bera harrapatzen, Gaur... Eta logarren kaferekin nabil. Hoixe galdetu behar nizun kafe hartu dezo? Igual, gehiegi. Beste bitxeria bat esan dut, inigo, hau, ulertzen duzun. Atentzio guztia men zentrot. Hor daukagu salaketa bat. Salaketan aipatzen dira Nirvanako kideak. Esan bezala, Channing ere aipatzen dute, ez dakigu zein den horren zentzua. Baina horrez gain, Courtney Love aipatzen da, eta zein zen Courtney Love. Cobainen bikotekida. Oire kuriosoa ez da? Hombre, Kurt Cobain hilda dago, ordaintzeko pixka bat komplikatu daka. Salaketa horrela atatzen ba. Eta... Courtney gaixoa. Dirua ordaintzea tokatzen zaio orduan. Nik gazat esan dizut. Ez du nahi bigarren aukeraren zera bera erabili, baina kaso hor bai ez, eskubideak Courtney Loveenak izango dira. Oain igual kuadratzen du? Hor bai igual. Toma! Esan da! Bai, astelena daukat, barkatu entzule, zer egingo diogu. Eta ari gara hemen pixka bat humoretik, baina egia da norbaiten diskoan, zure irudia betirako agertzeak, ez? Zure irudia hilezkorra bilakatzeak identitatean eta jabetzan implikazio sakonak dituela. Eta berez, ez dakit, egia da, ondo pentsatu beharreko zerbait dela. Horregatik, Eldenena ez da kasu bakarra. Beste bat aipatuko dizuet. 1986ko guztaiaren 17an, Caroline Records zigiluak Placebo taldearen izen bereko diskoa kaleratu zuen. Eta Nancy Boy eta Teenage Chance bezalako singeleen arrakasta harrigarriari eta abeslariaren xarmari esker, Placebo Britpoparen erakusle bihurtu zen gauetiko izera. Diskoaren azalean mutiko bat agertzen da. Mutiko horren izena David Fox da. Garai hartan 12 urte zituen.
Argazkian jertxe gorri handi xamarra darama eta triste aurpegia du, eskuak masailean dituela. Lehengusu batek aterazion argazkia. Eta entzun, Anaiaren hiletan aterazion argazkia. Izan ere lehengusu honek argazkilari profesionala izan nahi zuen, eta argazkiak atera behar zituen. Gero argazkia placebo taldeari saldu zion. Eta diskoaren ospe handiaren ondorioz, Fox gazteak eskolan bullyinga jasan behar izan zuen, eta eskola utzi behar izan zuen. Horregatik, 2012an taldea salatu zuen. Batzuetan, argazkietako protagonistek zorte handiagoa daukate, eta azala aldatzea lortzen dute. Hori gertatu zen 1981an, TAT taldearen 8-Way Santa diskoarekin. Hasiera batean azalean argazki bat jarri zuten, eta argazkian bikote bat agertzen zen, ia arroparik gabe. Bueno, arroparik gabe edo emakumeak bikini bat zeraman eta gizonak bularra bistan zuen. Bikote hori banandu egin zen, eta beraien argazkiak bigarren eskuko denda batean amaitu zuten. Badakizue, beraz, entzunadi, dibortzioetan, hobe argazki isu ematea, eta ez bigarren eskuko denda batera eramatea. Izan ere, TAT taldeko kideen lagun batek, bigarren eskuko denda hartan argazkiak ikusi zituen, bikote honen argazkiak ikusi zituen, erosi egin zituen, eta diskoaren azalean erabili zituzten. Baina ordurako argazki hartan agertzen zen neska aske hori kristautasunera aldatu zen. Ai, ama. Eta ez zuen inolaz ere bere gorputz erdibiluzu hori publikoa egiterik nahi. Horregatik esan zuen, ni, argazkikoa ni naiz eta ni horrelakoa nintzen, baino aldatu naiz eta mesedez kendu argazki hori azaletik. Emakume hori egile eskubideen arau hausteaz kexatu zen, izan ere berari inorketzion eskatu baimena diskoaren azalean agertzeko. Eta orduan Sub Pop disketxeak bi aukera eman zizkion. $2,500 eskudiruzko akordio batera iritsi, edo garai hartan oso txikia zen disketxe hartako jabetzaren zati bat. Hau da, Sub Pop disketxearen zati bat. Tombolan bezala, ez? Kutxa sorpresa edo batidora. Hoi da, beraz, gure disketxe txikiontako zatitxo bat emango dizugu, edo $2,500. Zuek ze aukeratuko zenukete? Orain edo lehen? Momentu hartan, zuk pentsatu. Nik beti kutxa sorpresa, nik disketxea. Jolastera etorri gara, ez? Jokatzera etorri gara, beto esan da. Rogers zen emakume honen abizena eta Rogersek dirua hartu zuen. Hau esaten dugu gure privilegiotik. Noski. Oraindik hilabete amaierara heltzen garelako, gure alokairu edo hipotekak edo anakoak ordaintzen ditugulako eta bestela jakin marko litzateke zintzen pertsona honen egoera eta aukera hori hartzeko librote zen. Noski gaina 91 urtea zara, beraz inflazioa kontuan hartuta eta diru kantitatea ez berdina orain eta garai hartan. 2,500 eskutan dara. Hoi da, 2,500 eskutan edo disketxe honetako parte izan. Kontuan hartuta emakume honek ez zuela diskoarekin zer ikusirik eduki nahi, ez dakit. Ez da harritzekoa dirua hartu izana. Nik uste dut orain damutu egiten dela, Ze izan ere handi gutxira Sub Pop zigiloak talde nabarmenak sinatu zituen, adibidez Nirvana, Soundgarden, The Shins, The Postal Service edo Sonic Youth. Beraz, pentsa partaietza onartu izan balu, zen horako dirutza jasoko lukeen handi gutxira. Eta noski, $2,500 onartu, eta azala aldatzera derrigortu zituen disketxekoak. Azala aldatu zuten baino oraindik badaude merkatuan azal zaharra duten kopia batzuk, eta esan genezake orain kolekzionistentzako balio handiko
diskoa. Oiek ere bilakatu garesti dela. xamarrak direla. Akaso 2005 horiek baino gehiago balio dute. Bai, akaso, horregatik behaz. Norbaitek etxean badauka horrelako kopia bat, Tat taldearen 8 Way Santa diskoaren kopia bat, begiratu ea azalean bikote bat dagoen, bikinian eta edo topless egiten. Hori balin badaukazu, ez saldu. Ez saldu, ze horrek dirutza balio du. Baina, bueno, lasai. Hoi da grunge musikan bakarrik gertatzen, horrelako gauzak, ze adibidez Rolling Stones taldeari horrelako zerbait gertatu zitzaion. Some Girls diskoa ezagutzen duzu? Badakit baiet. Ez egin horrela interpretarena. Peter Corrinstonek diseinatu zuen, eta bertan 50ko hamarkadako emakume ospetsuak irudikatu zituen margoekin. Peluken iragarki bat izango balitz bezala. Arazo nagusia zein izan zen? Ez zietela baimenik eskatu emakumeaiei. Lucille Ball izan zen salaketa bat jartzarekin mehatxatu zuen lehen emakumea. Raquel Welch, Judy Garland eta Marilyn Monroe izan ziren urrengoak. Azkenean azala aldatu egin zuten, gainetik koloretako blokeak jarriz. Baina Some Girlsen lehen edituak bildomako artikulu bihurtu ziren hemen ere, salgai zaudelako emakume ospetsu hauekin egindako lehen azalura. Kasu honetan, kontzeptu nagusi bat zegoen jokoan. Pertsona ospetsuek beren irudia kontrolatzeko duten eskubidea. Beraz, badakizuen horbaiten argazkia erabili nahi baduzue, eskai ezaiozue baimena mesedez. Esaten dutenez, Mick Jaggerrek barkamena eskatu zion Liza Minnelli. Liza Minnelli Judy Garlanden alaba da. Festa batean, Studio 54-en gerturatu omen zitzaion esateko bida. Guk zure amaren irudia erabili genuen, gure diskoaren azalean ez genion baimenik eskatu eta, barkatu, arren. Eta orain arte aipatu ditugun kasuak argazkiak edo marrazkiak izan dira, baina ez da beti hori izaten arazoa. Justin Bieberrek Justice diskoa kaleratu du urte hasieran eta disko aurkeztarekin batera, salaketa bat jaso du. Gaspar Dauge eta Xavier Derosnay musikari frantsesek Justice izeneko talde bat daukate, Justin Bieberren diskoaren izan berbera. Eta beraien taldearentzat tipografia bat sortu zuten. Eta Justin Bieberrek bere diskoaren azalean tipografia hori erabili du. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. And I see you, the way I breathe you in. It's the texture of your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. And I see you, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up. Hala ere, Justin Bieberrek ez dakit abokatu onak edukiko ditu, edo diru asko, abokatu asko ordaintzeko, ze ez du tipografia aldatu eta Justice talde frantsesaren irudi bera dauka Bieberren Justice azalak. Dirua nagusi da, leku guztietan. Tipografien lapurretak ere asko izango direz. Txistea dator? Ez? Hausnarketa serio bazen. Baina egia da, tipografia asko lapurtuko direla. Era bat. Hate to leave it, call it torture. Entzulentzat. Ezagutzen aldo ez horrelakurik Euskal Herrian. Agian horbaitek ezagutuko du. Balin badagizue, mesedez, idatzi, gure sareetan, ze interesatzen zaigu. Adibidez, Kentzazpiren atzo da bihar diskoaren azalean 2 haurtxo agertzen dira. Ez dakigu haurtxo horiek gaur egun zer esaten duten. Edo igual Photoshopa da, eta haurtxo horiek ez dira existitzen. Edo ez dakigu Gatiburen euritan dantzan diskoaren azalean agertzen diren oinak norenak diren. Alex Arduirenak ez, behintzat. Ez. Baino, ez dakigu oin horien jabeak baimena eman duen.
Edo ez dakigu Leonu egun etxe nagusiak, txikito de aia ez izenaz ezagunagoa zen aizkolariak, bai imena eman ote zion kortatuko argazkia erabiltzeko. Baina dakiguna da, Aitzola Tutxa aizkolari bizkaitarrak bere burua eskaini duela kortatu kazalaren bertsio berri bat egin nahiko balu. Eta orduan guk, esan dugu, aizu, eta aurreratze balin bagea, eta gu aurreratu gea eta egin dugu bertsioa. Oraintxe jarriko dizuegu. I get my weed from California, that's that shit. I took my chick up to the north, yeah, badass bitch. I get my light right from the source, yeah, that's it. Gustatu zaizue, Asko Gero sareetan jarriko dugu, karo, asko irratitik entzuten ariko zarete eta ezin duzu ikusi, baina guk aurre hartu dugu eta Aitzola Tutxa kortatuko azaleko protagonista bilakatu dugu. Gero sareetan jarriko dugu, ea ze iruditzen zaizuen. Aitzol Tutxaren argazki hori gure streamingen dugula, guk atxean alitxartu behar dugu, baina segituan gara zuekin. Bueltan eta gurekin protagonistak gehiago izango ditugu eta Aitor Merinorekin fantasiari buruz hariko gara, bigarren kafea hartuz. Oraintxe gara zuekin. Egin zure kantu eskaera musikariari. Helarazi mezua 644-632 944 zenbakira. Berriz esango dizugu 644-632 944 zenbakira. Idatzizko mezuak zein ahots mezuak helarazi guri eta gogotsu jarriko dizugu eskatutako kantu hori. Zure doinuek ere tokia dute musikarian. Naiz irratia. Ene eta hainbat sindikatuek deituta, dozenaka lagun irten ziren kalera Hernani eta Usur bildotzen zituen esne martxan. Egoera larria dela eta gutxieneko duintasuna eskatu zentzun genien bildutakoei. Komeni da ekintza sinple horren atzean zer nolako errealitate bizi den ezagutzea eta gogoratzea. Ene sindikatuko kide den Gari Koitzena Zabala agurtuko dugu. Azken urtean bereziki latza izaten era, bai denei bezala, hidrokarburoak eta horrek laneak egiten duen gasoiek, argindarrak eta hauek egituten igoera guztik, baina gutxi da gara urtebetera guatzea praktikamente, zerealak mundu bainan ikeragarrizko espekulazio ariketa bat bizitzen ari de faktore ezberdinek tarteko, eta kosteak disparatzen aidienak, eta urtebete hontan, esaten izutena, zelenko daizkenetik hasi ziren jotzen, azkenen beste gauza batzutan ez bezala, eozineko iztuen kostu jotzen baldin badia, eta altzairugun gertatzen den bezala, azken prezioan inputatzen da, eta konbenatuta, behartuta daude ordaintzez, eta baserritarron kasuan ematen da, iotzen di eta igoero itenak, baserritarren gai botatzen diela. Eta orduan, saiak ere ezberdinekin ditu, batipa distribuzio kate handia hau geuz da pixo handi guartzen nahi die, gure herrine saltzen dan elikagai volumenen, eta saltu nahi genduna zen alde batetik, beraiei, erantzukizun zuzena daukatela, eta urratxa eman bat justela, eta inberdinen, oi hartzun pixka bat egin ere gizarte mailan. Kasu honetan, salatu nahi genuen distribuzio denek, parte hartzen dutela dinamika destruktiboa ditzen duen baten, marka txuriko esne esaten zaion hortan. Haidie, ate haundinak, merkaduko eta haundinak dauzkenan estadu mailan behintzat, izan merkadona da, volumen haundinak manejatzen dituna Espainiar estatun, eta arek markatzen dola prezioa, 59 zentimoko linealeko prezio bat, eta orduan, haren markatzen do, eta besteak haren markatzen dola aitzakian, baita ere joku berdina esartzen dira, 58, 56, 55, marka txurikoa ditzen zen esne horrekin. Eta estadu guztin, baina difentzekin gehien asaltzen den esne marka txurikoa da. Ilegala beharko luken jolas horiek, zoritxarru nahiko ohikoak diez, eta orduan bizka salatu nahi gendunan zen, utzi dezatela joku urtan kolaboratzei, linealetan prezio duin batzuk euki ditzala esneak,
konsumoa esaten dute 70 litrotan daula pertsonako, urteko. 7 euro eta zaigizketan urteko. 70 zentimoan esnea ordaindu, edo kasortan 60an, edo 59, 69. Esaten da, 10 zentimoan igoera. 7 euro. Pentsau gaur 7 euro, guten zaizkizula, lehen esan den bezala, gasoien depositu edo kotxean betetzen duzen aldiko, hori baino diferentzia hondigo, aldiko aigea ordaintzen praktikamente. Eta aigea, zintzilin kolokan jartzen, Euskal Herri basarretarak esnea ekoizten jarraitzen. Kooperatiba industrietako ardura duen esan nion, da? Osea, eske ez dago efiziente lako ez da gizariken duzuek, baina eta ez guztetzen dugu, kobratu gabe lanikin. Lanain kobratu gabe, eta jendei da guantatzen, bi soldata gatera bat zion, senarre mazte batzune kasun, pues aurona soldata bakarrakin. Eta pusketak eroitzen nien ze baldin badauzke instalakuntzak eta aguantazuz eta ez konpontzen, eta esaten den bezala, erderaz, aguantar el chaparrón, pues aldan bezala, eta horrek ordea dauke, iraungitza data dauke. Jendeak esago, onera ino iritsi naiz, hola ezin da lanen jarraitu. Eta gero hitzeiten zaio errele botaz gaztetaz, ezin daike, guraso izango jaurrenekoak gazte esango diena. Alde mendik numaike, albaldin behazo fabrika hondi bat edo funtzionario. Informazioaren aria. Orokorrean, azkeneko aldiz zerbait egiten dugunean, ez dugu jakiten azkeneko aldia izango dela. Askok ez dute jakiten harremana amaitu horreko muxua, azken muxua izango dela. Edo lagunekin txoko hartan hartu genuen garagardo gura azkenekoa izango zela. Handik gutxira taberna itxi zutelako edo bizitzak gure bideak banatu dituelako. Baina Aitor Merinok bazuen susmo bat. Aita ama eta amaia aizparekin egindako itsasbidaia azkena izan zitekeela uste zuen. Horregatik agian kamera hartu eta fantasia dituriko itsasontzian gertatzen ari zena grabatzen hasi zen. Zorionez, etzen azkeneko bidaia izan, eta orain, beste mota bateko bidaia bizitzen ari dira, fantasia dokumentala aurkezten. Oroimenari, maitasunari, distantziari eta denboraren igarotze saiestezinari buruzko historia da fantasia. Malagako zinema jaialdian aurkeztu zuten ekainean, eta atzo zinemaldian. Gaur berriro eskainiko dute, 6:30 trueban, baina ez da sarrerari geratzen. Ekainean, bai, baina guk abixatu genuen. Izan ere, ekainean bigarren kafean, kafe virtuala hartu genuen Aitor Merinorekin fantasia hitz egiteko, eta abixatu genuen gustatu zitzaigula eta adi ibiltzeko ea non ikusi ziteken, zezek joteko. Ba, izue, abixatu genuen. Eta entzule batzuk kaso egiten digute eta bestek ez. Eta bestek ez. Hori da. Eta elkarrizketa hartan aipatu genuen bigarren kafea izena duela saio honek eta gonbidatu guztiak bigarren kafe bat hartzera gonbidatzen ditugula. Horregatik gurekin da estudioan Aitor Merino. Arratxaldeo. Zer modu? Zu ondo, tagu? Ez, zuek oso ondo. Oso ondo ikusten zaituzten. Primeran, hemen. Primeran, zinemaldian. Aitor esan daizu, ez zaudete gaizki da, hombre, gaizki ez gaude oso ondo, kursalparean, zurrila etorbidean bertan, nahi gunean hemen zoragarri. Bai. Udalari eskatu behar diogu, antolaguntzari, datozen urteetan, hortxe zurrila etorbideko bi erreiak banatzen dituen publizitate une hortan. Pixka bat urruntzea. Edo pixka eta alto jartzea. Metro eskaz batekin gora eginda, ze batzutan ikusten dugu alfombra gorrian hor jendea pilatzen dela. Ez dakigu norari den bertzera horbiltzen. Eta ezin duzue ikusi. Ez, eta ikusiko bagenu akaso nire nintzateke konturatuko, baina goiuri bai.
Perdón, ingo genuke hola begiratu da goior gizan zun, ez dakit nore etorri da. Naiz, oso txarra aurpegi izena jartzen. Ikusten dut jendea mendik ere igarotzen, esaten dut, hau norbait da, baina. Ni orain rotulazioa falta zaizu. Ni orain Zurriolan nengoen sistatxo txiki bat egin dudalako. Ui, ama. Benetan nekatuta nengoen, bi egun pasa ditut oso, bueno, hemendik arat eta handikona, baina hartu dut ratotxo bat, kontxa Zurriolan barkotu etzan naiz, sistatxo txiki bat egin dut, nik uste dut zurrunka egin du da. Benetan, 10 minutu. Zurrionka egin duzu. Zurrionka. Ole! Eta batean, bueno, izurdeak ikusi ditut. Ametxetan. Ez, egitan. Duela gutxi, izurdi taldetxo bat zegoen, bai, hementxe bertan. Baina, bueno, gero, lo egin dut, eta esnatu naute oiukak. Noski! Eta nortzen, Joni. abianzuk, Joni Dad. Hori subtitulo gabere antzen mango nuke. Bai, ez da. Bai. Eki dugun saltxarekin. Esan genuen, gaur ez dugu hitz egingo, eta gaur astea jugongo zaigu, ez du Joni Deppetaz hitz egingo. Makas hori da gibarra. Orain hitz egin dugu Joni Deppetaz. Nahikoa, kuota bete du. Bai, kuota bete du, guazen fantasiaz hitz egitea. Hala ere, fantasia handia, Zurriolan lokartu, izurdeak ikusi, eta Joni Depp datorrela jende oiuka zu esnatzen. Ba, egia da. Galdera hau ez da egit, elkartzeratu bati egin dakioken, baina bat guzti izista. Egizaten dira honen ere. Ez dakit. Ez dut sensaziorik izan. Ez dut somatu, baina... Akaso ez? Izan liteke. Segun zer nolako ametsak izan ditudan, izan liteke. Elkarrizketa hau ere fantasia da. Fantasia hutsa. Bai. Lehenengo galdera botako dut, ze bestela ez geha hasiko. Grabatzen hasi zinenean gurasoek etzekiten ezer. Ez. Horo ipatu zen igun azkeneko gurekin egon zinenean. Zer esaten dute orain? Bueno, etzekiten pelikula bat egingo genuenik. Zer esaten dute orain? Beraiko kontent daude. Bai, oso kontent, oso kontent. Badira, egia da, pelikulan badira momentu txiki batzuk orain, Amaia ere gainarekin komentatzen ari ginen, beno, zer osoak diren momentu batzuk baita ere agertzen direla, non aitak kontatzen duen gauza oso intimo bat, eta, beno, ez da dena, ez dakit nola esan, leun eta goxoa. Bai, badira baita ere momentu, bueno, baina horretaz aparte, eta hori gaindituta zeren, bueno, bizitzaren parte da, eta horregatik dago pelikulan, oso pozik daude. Oso pozik. Gaur gainera amaren urte betetzea da, eta bai, eta egon geha ospatzen, eta bueno, oparitxo bat baita ere dela uste dute pelikula hau, nola baita. Eurek bideo bezala imaginatu zuten, ez da? Beraiek pentsatzen zuten, bai, izango zela guretzako bideo bat, eta horrela urte batez egon ziren. Gaixoaz. Bai. Eta guain, zinemaldian, pantaia hundian, bai. Aita baino jantzian. Baino jantzian eta kaltzontzi jotan. Eta kaltzontzi jotan. Malagako zinema jaialdian aurkezu zenuten, eta orain zinemaldian, bi jaialdi garrantzitsu, baina pentsatzen dut esperientzia desberdina dela, ez da? Oso desberdina, bai. Malagan oso polita izan zen, oso polita, baina karo, han etzegon seniderik, eta hemen familia zinguratuta gaude, lagune zinguratuta, eta gainera etxean, ez? Etxean. 200 ordu baino gehiago grabatu zenituzten. Bai, ez dakit, ez dut kalkulatu, baina nik uste bai, 200 tapiko bai. De gente, Bastante. Ba, imaginazazu gero hori montatzeko. Montaketa egiteko. Hori zen galdera, hori montatzeko nola egiten da aukeraketa? Bueno, horretarako enaiz bakarrik egon. Lantalde izugarria izan dut nire alboan. Ainhoa Andraka ekoizle, montalaria eta gidoilaria, eta Zurigoeko etxea, baita ere ekoizlea eta montalaria, Doxa Produkzionesekoak, baita ere Asir eta Biok filmea elkarrekin egin genuen,
eta baita ere Amaian Irarreba, Lauron artean egin genuen lantalde bat, eta urte ez egon geha, ni Iruñara joaten nintzen, grabaketak egiten nituen, gero Madrilera bultatzen nintzen, eta bulegoan orduak eta orduak materiala aztertzen, ea zer kontatu gintezkeen, ze gidoia hemen ez duzu aurretikan egiten, baizik, eta gero grabatu duzunarekin horren arabera, hori da. Beti egiten dira pixkat gidoiak edizioan, baina hau bereziki, ez da? Hori da, hause da, bai. Hau da... Erabat. Bai. Eta, bueno, denbora asko pasau dugu. Laurok. Protagonistak zuek zarete, zure familia, baina ez da zehazki zuen familiari buruzko dokumental bat. Gauza, ez dakit, handiagoa da agian, ez? Zahartzaroa, oroitzapenak, eriotza, maitasuna, familiaren gandik urrun bizitzea. Bai, eta zer geratzen den gu joaten garenean. Eta geratzen dena da maite dituzun pertsonen memoria zuregan, edo zer nolako ondarea uzten duzun. Pixka bat hori da gakoa, pelikularen gakoa, bai. Nik horrelako bidei bat egin nahi dut. Kamara hartuta. Ja, baina orain, gu pentsatu genuen gero, egun horietan, karo, eta honek pixka bat horrela sentiarazten nau. Pelikulak pixka bat goraipatzen du kruzeroen movida eta horren kontra gaude. Bueno, goraipatu ikusten da, itxasontzi horien kostumbrismoa edo, ez? Argiak, festa, dantza... Bai, guztiz fantasia da, benetan, hor guztute asmoa pixka bat dela... diruduna bazina bezala tratatzea, eta pixka bat puin batean egotea sentiaraztea, ez? Baina, karo, egia da gero itxasontzi horiek kutsatzen dutena. Badago pelikulan momentutxo bat oso txikia dena, baina ikusten da zer nolako kea uzten duen itxasoan. Baina, gero familian erabaki genuen ez genuela errepikatuko. Orduan, beste motatako bidaia bat egitea elkarrekin, bai. Asko, bidaia mota asko daude. Bueno, erabaki ez zutela errepikatuko, baino gauza onak atera dira bidaia hartatik. Azteko elkarrekin egon zinetela, eta gero, pelikula bat. Bai, oso eskertu dago, bai. Eta gainera, itxasontziaren izena, fantasia eman digu, begira. Horrela ez balitz, hori izan zen gainera, gure imaginazioa piztu zuena. Hori izan zen. Itxasontzia edo itxasontziaren izenak? Bai. Amaiak deitu zidan Ekuadorretik, bera oraindik Ekuadorren bizi zen garai hortan, eta deitu zidan, eta esan zidan, Aitor, baldakizu nola deitzen den itxasontzia, fantasia. Kamara eraman dezagun. Horrela izan zen, benetan. Hori galdetu behar nizun, izan note zen kamara eramatera bultza zintuztena edo ondoren izen bururako, baino ez erantzun duzu. Bai, horrela izan zen. Izenak beraek. Bai. Benetan. ¿Sí o no? ¿Qué es lo que estamos haciendo aquí los cuatro? Lo que me apetece de este viaje es estar con vosotros, con Amaya, los cuatro. Y hay que disfrutarlo, porque no va a durar siempre. Eta fantasia ere badago Juri, zinemaldiraino heltzea. Bueno, Malagan abiatzea ere bazen, ez? Horrela sitako proiektu batentzat fantasia puntu bat, baina hemen etxean, zinemaldian, are fantasiago, ez? Fantasia totala. Ez dakit, edo zeinek horrelako proiektu bat martxan jartzen duenean, kasu hontan ez zegoen oso garbi gero zer egingo zenuten, baina edozin proiekturen aurrean izaten da buruan, noraino iritsi eta euskal produkzio bat entzat, jomugarik handiena izan daiteke, zinemaldia, eta zuek dan Bai, eta Asier eta Biok pelikularekin berdin gertatu zitzaigun, oso gutxirekin hasi ginen, eta imaginazina. Baina horregatik oso pozik haude, karo. Eta Asier eta Biok aipatu duzu, eta nik ere aipatu nahi nuen, ze aipatu beharreko pelikula bat da. Aitor Merino aipatzen balin baduzu, Asier eta Biok aipatu behar da. Ura ere oso pertsonala, arraizo desberdinagatik, baina oso
oso pertsonala. Beti hortik jaiotzen dira pelikulak egiteko sua edo horrela. Bai, momentuz bai. Pentsa behar dugu pelikula batean urteak behar dituzu pelikula bate bukatzeko, eta ez baduzu inporta zaizun zeozer, ez baduzu zeozer tratatzen zure bihotzeko importantea den zeozer, zertarako egin zinema. Zakit. Edukitzen duzu bertigo puntu bat gaiak hain pertsonalak izanik, gero jende aurrean aurkezten dituzun momentuan zure zati bat plazaratzen duzulako? Bueno, badago batez ere nola barkatu ardura sensazio bat. Ez nigatik, azken finean ni agertzen edo nik erakusten dudana nirea da, baina adibidez Asier eta Biok filmean Asierrentzako eta bere familiarentzako gogorra zen, hain beraien intimitatea erakustea eta gurasoentzat, kasu honetan ere bai, Amaiarentzat ere bai, nire arrebarentzat. Bueno, baina nire aldetik, ni hor gutxi dakat. Egia da, pelikula hau oso pelikula desberdina izango litzatekela ez balitz zure familia agertzen dena, benetan ez balin badi, bai, zure gurasoak, ez baziren benetan zure gurasoak pelikula horretan, guztiz beste dimentsio bat hartuko luke dokumentalak. Bai. Pelikula honetan, grabazioan zehar, ni egon naiz, ez da inolako ekiporik edo lantalderik nire aurrean edo nire alboan egon, nik egiten dut Asier eta Biok filmean berdin. Nik eramaten dut kamera, nik egiten dut soinua, eta orduan gertatzen diren gauzak kameraren aurrean, gertatzen diren gauzak dira. Ez duzu errealitatea nolabait alteratzen. Hori bada ez erabaki edo autu bat. Produkzio maila erabakitzerakoan oso norberak, oso ez dakit eskusteginiko zinema egitea, edo beste produkzio batzutan murgiz. Eta segun ze historiotan, pertigista bat sartze utxak ere aldatzen du. Pila bat. Etxean zer egingo luke horre egon gelan tipo bat, mikro batekin ez du zentzurik. Eta gainera, ni naiz, pelikulan nik uste dute, nabarmenean dena da seme baten begira da dela. Ez edo noren begira da. Eta kaso seme batek bakarrik egin dezakeen begira. Hori da. Eta noski fantasia da gaurko protagonista, baina esaten dugu bezala beti galdetu behar dugu. Eta gero zer? Baduzu beste proiekturen bat esku artean? Bai. Gustatu zaio galdera. Bai, gustatu, baina eta oraindik ezin dut esan zer den, baina liburu baten adaptazio bat egiteko asmoa dugu, fikzioa izango litzateke, eta asmoa da gidoi bat egitea, pelikula bat egiteko, eta aldi berean monologo bat prestatzea nik antzesteko Sandra Ferrusorekin batera idazten ari naiz adaptazio hori eta berak zuzenduko du eta ez dakigu noiz izango den, baina badu zerikusia gatazkarekin eta kontatzen ari gea. Gai errexak aukeratzen dituen gizon honek lanak egiteko, zikoinaren mugimendu migratorioak ere badaude horbaitek heltzeko eta Aitor Merinok beste gai batzuk. Topatuko nauzu basamortuan zure eskuen kilimaldaketak. Nik aitortu behar dut pelikula ikusi nuela aurrea ekainean. Bi edo hiru hilabete. Eta oso hunkigarria da eta oso divertigarria. Ze momentu divertigarriak ere baditu. Eta zure
gurasoek txundituta naukate, 50 urte baino gehiago ezkonta, ez? Elkarrekin, 50 urtetik gora. 53 edo iaia 54, bai. Eta nerabeak bezala maite minduta, oraindik. Bai, bueno. Pelikulan esaten da baita ere, esaten du amak, siempre estamos de morros o morreándonos. Eta lase da. Baina zoragarria da hori. Bai. Zer esan dezaket nik? Nik ezin izango ditut bete hainbeste urte pertsona batekin. Hori, ia ziur. Gure belaunaldikoak ja beste... Bai, ez. Ez, 50 urte elkarrekin urte asko dira. Bai, baina, bueno, belaunaldi horietan ez dizut galdetuko zuen gurasoak, baina, joer... Oikoagoa zen, bai, gaur egun baino oikoagoa zen. Eta batzuetan jarraitzen dute, jarraitu behar dutelako, baina, bueno, bikotearen boterea baitere da mantentzea eta ezakit nola esan, elkarte hori landatu, elikatu, zaindu, naiz eta oso zaila izan. Eta nire gurasoek badituzte bizkarra ederrak, ederrak. Aipatu dugu, mokoka edo morreatzen, baino maitasuna hor dago, eta nabarmena da, eta baita oso agerikoa da, zuek, bai Amaiak eta zuk beraiekiko duzuen maitasuna, eta azkenean dokumental honetan ikusten da. Oso zortedunak izan geha Amaia eta biok guraso hauekin, aitortu behar dut. Eta badakite, jende askorentzat, badira, familia non ez dago, ez dakit harmonia esango dudan, gure familia ez da esenplu bat, harmonia esenplu bat, edo ez gara esenplu ezertarako, baina baina oso zoriontzuak gea, gure gurasoak gurekin portatu dira beti oso ondo, beraien akatsekin, guk ere gure akatsak egin ditugu, baina esan behar genituen gauzak esan ditugu, ez ditugu kontu pendiente edo ez dakit nola esan. Eta konfidantza handia dugu batak besteekin gauzak esateko aurpegian, orduan. Hori nik uste dut osasuntsua dela. Atzo estrenatu zenuten, aberazemuzkoa izan da. Oso ona. Oso ona. Bai. Noski, bueno, a ver, baina jendeak zer esango dizu? Ez zait gustatu, jendeak esaten du. Baina, badago lege bat. Estreinu baten ostean ezin da esan ez zait gustatu sortzaileari. Alaxe da. Bai. Nire baduzu pixka disimulatu, pixkate goxatu gauza, eta handik egun batzutara eta konfiantza badago, orduan bai haizu. Eta galdetzen badizute. Galdetzen badizute, hori da. Badizute galdetzen, nik uste dut, hobe isi. Baina oso gauza txarra da, estreinu baten ostean, sortzaileak bizi dituen gorabera emozional eta bulkada guztiekin. Eta, eski, iruitze zauta be... Aizue guk agurtu egin behar dugula. Atxaleko zeiak hortxe bueltan dozkagula. Eta guri asko gustatu zegula fantasia. Oso fantasia zalea gara gure. Gaur arratsaleko 6:30 sarrerarik ez dago, baina ez dakit. Akaso norbait soborna ez dakezue hortxe antzoki atarian. Ez dakit azkengo momentuan baten batola... Uste du baietz, ez da? Ez dakit, ez nago ziur. Ez, bueno, webgunean sarrerak lortzeko claro. Hiru modu goten dira, edo badaude, edo takilan azkenekoak daude, edo ez daude. Eta hori da gorria, eta fantasia gorri zago. Bueno. Baina hori hona da. Bai, posten naiz. Aitor Merino, bigarren kafe hartu duzu, baina hirugarrena ere egongo da, behar duenean. Bitartean, gozatu zinemaldia eta eskerrik asko gure izateatik. Eskerrik asko zuei. Iñaki Lasago, Juri Ezeiza, Iñaki datorren astera arte, Juri, bihar arte, eta zuei entzuleoi, bihar arratsaleko 4etan hementxe izango gara. Bigarren kafean naiz irratiaren sintonian. Aio. Lamparandana badaba. Lamparandana badaba.
Keep Calm and Bigarren Kafea.